Moriartitarren zigilupean, Jose Mari Goenagak eta Aitor Arregik zuzendutako filma da. Protagonista Vicente, 76 urteko gizon homosexuala. Jose Ramon Soroiz sartu da protagonistaren azalean eta antzezpen lan ikaragarria egiten du. Soroizek lan honi esker, 2025ko Donostia Zinemaldian zilarrezko maskorra irabazi zuen. Gaur, klaketan, Mas Palomas. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Berri xamarra den lanbidea da, baina zalantzarik ez dago geratzeko etorri dela. Asko ari dira eskatzen intimitate koordinatzailea askok, derrigorrezko figura izan dadila, bai aktoren, bai zuzendarien lasaitasunerako, eta batez ere ekoizpenaren mesedetan. Gaurkoan, Mas Palomas filmaren aitzakiaz, intimitate koordinatzailearen lanbidean murgilduko gara, eta horretarako gonbidatu ezina proposagoa ekarri dugu, Graziela Doniz, ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz? Oso ondo pixkatu urduri eta gogoekin, oso lan konplexua da, baina zuekin parteak atzeko gogoekin. Bakit konplexua dala, saiatuko gea zure laguntzarekin, hitz tekniko egokiak erabiltzen, mugak jartzen, eta zer aipatu daiteken eta zer ez, hori, pixkat bion artean neurtuko dugu eta sartuko gea pixkanaka. Dena den, nik uste importante dela aipatzea, intimidade koordinatzaile gisa aurkeztu zaitut, baina aktorea, zuzendaria, ere bazea, beste aldean egotea ere egokitu zaizu. Ohikoa da sexu esenen inguruan egoera, edo zuk bizi izan dituzu egoera arraroak, deserosoak, eta horrek nolabait lagundu dizu pixkat orain zure lana ondo egiten, edo hobeto egiten? Bai, nik uste dut baiet, figura hau egon baino lehen, aktoreak ez ekiten zelan izango ziren, guzti sorpresa, igual gidoen jartzen zuen, Ane eta Mikel txera heldu eta bertan larroa jotzen dute. Eta inork ez daki, takito, eta inork ez daki zenolako planoak, ze bilustasun maila, ia badien bost posturako sekuentzia, edo igual da musuko momentu hori, ez? Eta nik uste gure lana elkarrezketa pilo bat izatea da, eta informazioa manejatzen dugu, eta horrek sortzen du, sorpresarik ez egoteko, eta guztiz ezegonkorrak diren esenak pixkat erosoagoak egiten ditugu. Elkarrizketak aipatu duzu, batez ere aktoreekin, zuzendariekin, zeinekin izaten dituzu gehiago? Bai, gu berez, gure lana da zuzendari, aktore eta ekoizpenaren arteko bitartekariak garela, ez? Eta bertan egiten duguna da, bilerak, normalean gidoia aztertzen dugu, hor, esena intimoak zeintzuk diren aipatzen dugu, eta hor, zuzendariarekin zehazten ditugu zelan imaginatzen duen, eta horren arabera aktoreekin hitz egiten dugu zelan izango diren euren mugak. Ados. Bai. Ezinbestean Intimact aipatu nahiko nuke. Bai. Ze Intimact proiektua aipatuko, proiektuaren kidezea. Azaldu diguzu zer den Intimact, zein den zuen helburua, nola sortu zen, pixkat horren inguruko... Bai. Lucia Delgado eta Tabata Zerezok sortu zuten, dira, estatu mailan figura honen aitzindariak dira, eta hau izan zen duela 4 urte. Eta 100 proiektu egin dituzte, egin ditugu. Nik sartu nintzen... 100. Bai, 4 urteetan 100. Bai. Ni duela, apirian egingo du 2 urte rolau egiten dudala, eta, gure hildo nagusiak badira, ikusentzunezkoetan zerkigintz, batez ere ikusentzunezko proiektuak egin, baina baita ere divulgazio lana, formakuntza, masterclassak, eta anistasun aholkularitzan ere, LGTBIQ+ eskubideak ere, eta hor sortzea esena intimoetan pixkat erreferenteak edo dibertsifikazio eszenak ere. Ze formakuntza aipatu duzu, horrek zesan nahi du, norbait, gazte batek interesa izango balu intimidade koordinatzailean munduan murgiltzeko,
olako prestakuntzak eskaintza dituzu, imaginatzen, formakuntza bat beharko dela, honetarako, osea, ez da egun batetik bestea intimidade koordinatzaile dago naiz, osea, formakuntza bat oinarri bat egongo da. Bai, osea, nik egin nuen formakuntza, baina ez dago hispanoparlantea den formakuntzarik. Ez? Oraintxe bertan ez dago. Zera, estatu batuetatik datorren... Bai, estatu batuetatik, hau sortu zen mitzu mugimenduarekin, estatu batuarren eta Inglaterran ere, baina guk egin genuen, osea, atera zen, Tabata eta Luziak egin zuten formakuntza, baina izan zen oso berezia, karo, zuk formakuntza egiten duzunean, izan behar duzu, bai esperientzia kamera eta aurrean eta atzean. Hori ezinbestekoa da, osea, euki behar ez esperientzia hori. Bai. Eta gainera, egon bazara lanpostu horretan, eta mentoretza jaso behar duzu. Orduan, karo, hauek daude gure mentoretza orain bukatzen. Orduan, karo, behar da denbora. Uste duenak hau dela 20 orduko online ikastaro bat eta pipa oso oker da bil, ez? Oso oker. Bai, oso oker eta oso komplexua da, ardura pila bat daukaz. Azkenean, gu ez gara coachak, ez gara psikologoak, gara gure departamentuaren arduraduna. Eta nik egoten naiz, normalean bakarrik. Egia da, Maspalomasen egon ginen 3, baina normalean, bai, orduan pila bat erabaki hartu behar dituzu, eta bai, nahiko pisutsua da. Ardura puntu bat. Bai. Esan dezu, proiektutik gora egin dituzuela, Intimakten barrua, baina, zure kasuan, Marilien Telesaila, Gaua pelikula, Los Domingos, Maspalomas, oraino ipeatuko dugu. Egia da gizartean oroar, gehiago entzuten den zerbait dela, figura hau, baina sentsazioa daukazu oraindik ere jendeak ez duela benetan ezagutzen zuen lana. Bai, alde batetik, bai nik sentsazio, ni sartu naiz eta ja bide bat markatuta zegoen, ez? Ja sartu naiz eta 2 urtez egon zen figura hau, eta bai egon naiz jende askorekin ja ohituta zeudela, baina egia da oso berria dela. Osea, esan nahi dut, ez dakit zenbat urtez egon da zinemako industria bidean, ez? Baina bada gauza berri bat, orduan batzuetan da pixkate, ez dakit, ez egonkorra edo ez dakit ezelan lan egin gurekin. Orduan nik uste ez dugula beharrain beste intimitate koordinatzaileak, baizik eta lanpostu honekin lan egiteko eziketa duten pertsonek. Hor nabaritzen ez du gabezia gehiena, ez? Bai. Aipatzen nahi berria dala, lanbidea, baina, aipatu nahiko nuke zurekin kasu konkretu bat, pelikula batena, asko egon dira zoritxarrez, zinemaren historian, baina hau izan diteke agian deigarrienetarikoa dela, Azken tangoa Parisen pelikula, 1972an esainatu zen pelikula hau, eta egia da latza dela Maria Schneiderrek grabaketan sufritu zuena, eta irakurri nahi nizun pixkat, Maria Schneiderrek aktoreak hil bitartean, arrastaka eraman zuen min hori, ez? Estena filmatu baino minutu batzuk lehenago esan zidaten, eta haserrenengoen. Nire agenteari deitu behar nion, edo nire abokatua etorrarazi. Ezin delako inor behartu gidoian ez dagoen zerbait egitera. Baina momentuen ez nekien hori. Marlonek esan zidan, Maria, ez kezkatu, pelikula bat besterik ez da. Baina estenan zehar, Marlon egiten ari zena benetako ez bazen ere, negar egiten ari nintzen. Benetako malkoak ziren, humilatuta sentitzen nintzen. Eta egia esan, apur bat bortxatua ere sentitu nintzen. Bai Marlonen, bai Bertolucci, kasunetan zuzendaria, Bertolucciren aldetik. Ikaragarria, ez? Bai. Urte asko pasa dira, gauzak aldatu dira zorionez, baina 2020 inguruan hasi zela kontuan izanik lanbide hau, urte guzti hauetan gertatu diren gauza guzti hauek kontuan izan da, egun badaude oraindik zuzendariak edo nabaritzen zuet trabak daudela zuen lana egiteko, ikusita gaina ze aurrekari latz dauden historian. Bai, nik uste dut kasu horretan hainbat gauza daude aipatzeko. Gure lana, gure lanaren hildo nagusia da simulazioa dela. Eta hor ez dago simulazioarik. Marlon Brando benetan egiten du, benetan egiten du, ez? Gero aipatzen duela, ez? Gidoian ez dago, orduan bera ez daki. Ez diote galdetu easean sentitzen den momentu horretan, ez? Eta gero, eta niretzako impactu handia sortzen dite justo esena hori, zeni aktorea naiz, eta film horretan
escena como mitiko bat, pelikula mitiko bat, aktore guztiak bai pentsatzen zuen, Marlon Brando, ostras, eta gero pensatzen duzu zer dauen atzetik, claro. Eta oso bortitza da. Beldurgarria da. Eta guk ez dugu planteatzen, ostras, film batean badago, ez dakit, borroka bat, edo ez dakit, akzio koordinazio behar duen escena bat, ez duzu pentsatzen, benetan egingo dugu, claro. Ze reala izango da, ez? Ze horrek eragina du aktorearen gorputzean, eta gero juten da etzera, eta ostras, eske baditu pila bat pentsamendu, eta gero estrenatzen den momentuan ikusten du, eta esaten du, ostras. Badago beste kasu bat, Sharon Stonen kasua, instinto basiko. Instinto basiko, estena mitiko hori, ez? Bai, eta bera, ezekien norarte zen planoa. Berak ezekien? Ezekien, ez. Orduan, konturatu zen pelikula ikusi zuenean. Bai, eta orain esan du, ostras, eski momentu horretan zen, eta da oso escena mitikoa. Pelikula estena horregatiko goratzen da. Bai, eta karo, bera ezekien, eta bera kulerorik gabe zegoen momentu horretan. Eta eski oso gorra da hori, bai. Bueno, zorionez, zuek iritsizate, eta zorionez. Bai. Oraindik asko falta egiteko, baina gizartea aldatzen ari da. Ze okerez baldin naiz, bestela esaiazu, artistaren estatutu berriaren arabera, gaur egun nahitaezkoa da. Intimidade koordinatzaile bat, edo zein estena intimo prestatzen den bitartean egotea, ala ez dago arautua derrigorrez egon behar dula. Hau nola da, berez? Berez ez dago arautua. Ez dago derrigorpen bat, nik pelikulat egin nahi dut, eta estena... Zegero sartuko gea, aidea demora guztin sexu hitza aipatzen, baina ez da hori da. Sexua ez da beti lotu behar intimidade koordinatzailearekin. Baina ez dago guztiz arautua oraindik hori, ez? O derrigortua. Ez dago guztiz derrigortua, eta nik uste dut hori pizkat kolokan jartzen dut, ze, karo, lantalde batekin lan egitea eta intimidade koordinatzailearekin lan ez duten nahi pertsonekin lan egitea, ez da bat ere erosoa, ze ezin duzu zure lana egin, orduan zertarako, eta gero ere galdetuko nioke, ez dakiten edo zalantzan daude pertsona hori eta ez duten nahi pertsonei, zergatik ez? Zein da beldurra, berez? Ze guk lan prozesuan sartzen gara, esena intimoetan ere sakontzeko, ez? Geruza berriak sortzeko, bizkate dibertsoak diren eszenak egiteko, ez? Orduan, nik uste dut hor dinamika botere bat dago eta ez dutela nahi euren botere hautsi, ez? Segurazki gainera, traba gehienak gizonezko zuzendarien aldetik etorriko direla susmatu dezakegu, ez? Gainera zuk esan dezuna, akziozko sekuentzietarako behar baldin mazu espezialista bat, arterako behar baldin mazu ezak, zergatik, ez? Zein da arrazoia, ez? Bai, zer pentsatu ematen du. Maspalomasen murgilduko gera. Bai. Eta nik uste pelikula aurkezteko modurik onena jarraia irudi hauek ikustea izango dela. Otro día no. Entonces la historia era esa. El problema era que yo quería hacerlo porque me gustaba, pero el cuerpo no me pedía que me pusiese allí. Además yo les decía, joder, pero no podéis acortar, en vez de 6 o 7 escenas, lo vais a hacer 5 o 4. Y no. Así después con la coordinadora de intimidad, esos... Por ahí pases ahí tú. Bai. Estas me ayudaron mucho porque... Tiene muy claro, ellos dicen, esto es una coreografía, tú empiezas, hacemos con el profesional que va a venir contigo para hacer todo esto, ensayamos todo, vemos hasta qué se te va a ver, no sé. Bueno, hicimos todo eso, por eso me dije, bueno, vale. Oso ondo asaltzen du, Autentikoa, bai, zelako lan polita egiten duen. Maspalomas, bueno, Jose Ramón Soroiz, Vicente, 76 urteko gizonezko homosexuala, Moriartitarren pelikula, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregik zuzendua. Jose Ramón Soroiz, ezinbestean aipatu behar dugu, hor prentxaurrekoan aipatzen du zure lana, ez? Ziurrenik agian, Jose Ramón izan zen bera, lehenengoa, igual ez zuena hasieran zuen lana ezagutzen, edo zertzen, tokatu zaion arte, ez? Nola izan da Maspalomasen egin dezuten lana, batez ere, orain, jake Jose Ramonekin hasi gara, berekin lotuta, ez? Aurreko lana izan da, zein izan da, berak izan zituen zalantza hundienak, beldurra hundienak, kontatu daitekena behintzat. Claro, ni hori izin dut kontatu bere beldurrak, baina bai pixkate, bera esan du, aipatu ditu hainbat gauza interesgarri, bada, ze nik uste dut, Maspalomasen hainbat esena intimo daude, eta bai jokatzen du istorioan. Orduan ez dira bideoklip momentua, orduan kontatzen dute zerbait. Orduan hori izan da hildo nagusi bat, hori guztia sortzeko, eta ez, Jose Ramon ere sentitzeko dela garratu hitua, ez, momentu hori. Eta,
hori egia da, nire kideak Tabata eta Lucia hasi zuten Mas Paloma zen proiektuarekin, ni baino lehen, zen ikuste dut prestakuntza pila bat egon dela lan honetan. Osa, aurretik. Bai, aurretik. Ze parkatu, moztea, baina, prestakuntza, lehenengo gauza egiten dezutena zuek zer da? Gidoia irakurri, gidoia jaso eta hortikan zuek zuen apunteak atera, nola izaten da hasierako prozesu, bai, hasierako prozesua da, ekoiztetxeak deitzen gaitu, eta gero bai, gidoia aztertu, eta hor bertan, biratzen dugu zeintzuk diren esena intimoak. Eta esena intimoak, ja sartzen gara igual zeintzuk diren, ez? Baina ze ez da jendeak pentsatzen duen moduan. Ze askotan badira, bai, sexu harrerak, bai. Baina ez beti. Ez beti, ez. Osea, nik uste dut Mas Palomasen ia guztiak daude, ez? BDSM, masturbazio sexuala eta horrelako gauzak, baina gero interakzio fisikoak eta bilustasun esenak egon aldira, baina testu inguru sexualetik kanpo. Bai, adibidez, Mas Palomasen dago esena bat, non Kepa Errasti, musu bat Kepa Errasti dagoela. Bai, Kepa Errasti aldarrikatu, baina egiten duen guztia ondo egiten du, Oso ondo egiten du. Bai, eta berton dau, Vicente bainatzen, ez? Momentu bat, goratzen duzun. Bai. Ta hori ere, bada esena, ze dago kontaktu fisikoa eta dago biluzitasuna. Eta gero ere badira esena, erditzeak, badira ginekologoko bizitak, eta indarkeria sexualen dituzten eszenak. Aparte hau zehaztu dut, eta bai, gidoia aztertzen dugu, hau zehazten ditugu zeintzuk diren eszenak, eta zuzendariekin biltzen gara eta berton pila bat galdera egiten diogu. Osea, zelan imaginatzen duen, ze plano, ze kolore, ze referenteak dituen. Ezinbesteko da jakitea ze ikusiko den pantalla, planoa, ez? Berak esaten zuen hasieran prentsaurrekoan, hau ikusiko zait, beste hau ikusiko zait. Hori jakin behar dezute zuek guztiak. Hori da, eta horren arabera lan egiten dugu. Ze hor, guk ez dugu zertan prestakuntza oso zoramenez betetako egin behar, ikusi behar da, zer ikusten da, kamerean errealan eman behar du, eta zelako trukiak erabiliko ditugu, eta hor Jose Ramonek aipatzen du koreografia, ez? Oso teknikoa da, orduan. Ados daude koreografia badela? Bai, koreografia, partitura, baina hori da, guk egiten dugun moduan da, ematen du oso reala, baina ez dago genitalen kontaktua. Ez dago frikzio hori. Orduan, ematen du oso gertu daudela, baina igual ikusten baduzu beste plano batetik, ez da hori. Orduan hor dago trukia. Eta marra gorriak, zein jartzen ditu marra gorriak? Osa, esan nahi, ikusten badin bazute zuzendarien aldetik edo muga batzuk zeharkatzen ari dela zuen ustez. Osa, hor zeinek du agintea edo zeinek du... berez guk aktoren mugen arabera egiten dugu lan. Orduan bai, aktoreak esaten badu muga badakala, hori ja, ezin da... Bale, aktoreak zuei adirazten baldin baizue hemen ez nago eroso, hau ez detegin, hori ja aktorekin adosten dezute, eta ja zuek transmititzen dezue hori zuzendariari. Bai, zuzendariaren elkarrizketaren ondoren, aktorekin banakako elkarrizketan hor zehazten ditugu mugak. Eta batzutan mugak aldatu daiteke, ez dira beti izan behar behin betikoak, igual badira hasieran muga batzuk, eta gero juten gara entzeguetara, entzeguak oso teknikoak izaten dira, eta bertan igual erosoago sentitzen da, eta muga horiek aldatzen dira, baina badago marra gorri bat, esan nahi dut, ez dut bularrak erakutsi nahi, eta ez dira. Ez dira erakusten, ez da zuzendariak esan, ezinbestekoa dela gidoian eskatzen duelako bularrak erakutsi behar dela. Ez, hori da, eta gainean ikusten, beldurra sortzen ditu mugak, baina askotan mugak badira sortzeko aukera polit bat. Adibidez, pandemia momentuan ezin ziren zetetan filmaketan musuak emon. Orduan... Claro, COVID garaia zelako. Claro, COVID garaia. Orduan, zelan egin alda, askotan, pertsonaiak film guztietan ez musua da, ez musua. Gustatzen dira euren artean eta musua. Zelan kontatu aldugu hori musua gabe, ez? Hori bada aukera polita pizkat aberatzagoa izateko. Claro, azkenean sormenari eragitea ere bada, ez? Kontatzeko beste modu, ez dakit poetiko hitzara edo beste iradokitzaileago bat, ez? Eta bestelak igual, oso beharrezkoa bada igual doble bat erabili alda. Badaude, erak horrekin jolasteko. Beste bideo bat ikusiko dugu. Egia da, Mas Palomasetik edo zein. Baina, uneiko hasieran da. Zorion egile hor eta Jose Ramon Soroit barkatu dauzkago irudietan. Eta aktore protagonistan zentratzen nahi geha, baina hor, hemen, kasu honetan azaltzen dira, figurante gehiago, pertsona gehiago, biluziak azaltzen dira. Ez dira sexu eszenak, baina biluzia daude, esplizituak. Nola egiten da lan, pizkat kameratik urrunago dauden pertsonaia horiekin guztiekin, ze imaginatzen dut,
hau dena kontrolatua da hola. Osea, hau ez dela, venga, grabatzen hasi, Javi Agirre grabatzen hasi, eta venga, fondoan dagona harrapatuko dugun bait, ez? Osea, hau dena nola kontrolatzen da beste aktore, beste figurante, osea, nola hitz egiten da beraiekin. Bai, bada asuntu bat, figuranteen kudeaketa, bai. Zailagoa da. Bueno, bai, zailago da, hainbat pertsona daudelako. Orduan, bai, normalean, osea, nik jun nintzen Mas Palomasera, eta igual, juten gara, bi intimitate koordinatzaile, eta lehenik egiten dugu galdeketa moduko bat, eta berton jakiteko zelan sentitzen diren figurante bakoitza, badibidez. Bani, kamiseta bai, kamiseta ez. Sexu, akzio, pasibo, aktibo, felazio, egin edo jaso, ez? Orduan, horretan badekogu galdeketa hori checklist modukoa, eta horrekin momentuan, filmaketa momentuan, zuzendariekin batera zaten duzu. Tu, el del tatuaje de águila, eta ezakin hor, batera. Behar dituzu 15 begi, eta... Bai, eta hor... Hori momentuan, checklist moduko bat, eta errepaso egin... Bai, checklist bai egiten dugu hori baino lehen, baina bai, jartzen ditugu bikoteka, eta hor, hartzen dugu filmatu baino lehen tartetxo bat, teknika ikusteko zelan den, adibidez, badago esena bat Mas Palomasen dela kuarto oskuro moduko bat, eta hor pasatzen da kamera, orduan jartzen dugu, hemen bi, ez dakit, felazio bat egiten. Hori festan, ez? Edo diskoteka moduko... Ez dakit, hauek dian justo irudiak. Bai, behitu. Bueno, pixkat aurrera goda. Bai, hori da. Baina kasu... Bai, eta hor... Baina musua dauda, dibidez, bai, eta orduan batzutan erabiltzen dira bikote realak musuak emateko, edo lagunak diren pertsonak, eta hor bai ikusten da, egiten da koreografia oso, pentsatzen da momentu horretan, eta zelan funtzionatzen duen, bai. Aizea aipatzen, pixkat zuen prozedura aurretik edo, errodajeetan, zer da Modesty Garments, adibidez? Edo, zeintzu dia zuen trikimailuak, zuen herramientak? Zer erabiltzen dezute? Arte zuzendari batek igual, zer erabiltzen duen ageriko da, baina zuen kasuan, konta idazu pixka bat hori. Modesty Garments dira, jantzi tresnak moduko bat, tanga pegatina moduko bat, eta guk berton, jartzen duguna da, barrera moduko bat, hau da, esterilla moduko bat, edo horrelako zehozer, pixkat protekzio gehiago, babes gehiago sortzeko aktorengan, ez? Eta erabiltzen dugu hori, batzutan erabiltzen ditugu pilotak, edo... Pilotak? Bai, pilota, pilates pilotak edo horrelako zehozer. Da, jartzeko zehozer... Bale, zera fizikoa jartzeko hortartea, bai, hori da, bai, ez bai ulertu da. Bai, eta gero, hori, teknika, akziozko teknika modukoak, ez? Bai, eta gero, askotan errepikatu behar dute, eta, jakiteko zelan egin behar duten, ez? Aurreko izpena aipatu dugu, aipatzen egia filmaketa lan, errodajea, muntaia lan iristen denean, azken produktu horri zer, esan nahi dut, eraman dituzue sorpresak montaiara iritsi izatenean, eta esan zer da hau ez genuen horrela adostu, hau uste nuen etzela ikusiko, muntaia lana, klaro, gauza da esaten dena, gero errodatzen dena, eta gero benetan azken produktua. Sorpresarik eraman dezute, orokorrean zuen lantaldean, edo... Nire ez zait gertatu, baina badakit gertatzen dela. Normalean montai momentuan ez gaude. Eta, agian interesgarria izango zen, ez? Gero egoten da lan mordoa, ez dakit ere ikusteko, beitu, honetan badago justo landu duguna, ez? Baina guk, adibidez, filmaketa momentuan ikusten bada gure Modesty Garments edo gure trukiak edo aktorearen muga bat, nik skriptari, zango diot, apuntatu minutu bat eta bi, ikusten da ez dakize gauza eta ezin da ikusi. Bale, skriptarekin badaukazu erlazioa. Bai, guk pila bat dokumentu egiten ditugu, nire bulegorduak dira, zuen disko gorra dago, zematerakoa izango. Bai, hainbat informazioa dakat. Eta hor, bai islatzen dut, nik egin dudan lan guztia eta aktoren muga guztiak. Orduan, hori ekoiztetzeak badauka. Orduan, hori ez badu betetzen, bai hor aktorea joan daiteke eta zan... Claro, hor erantzunkizu badago. Bai, dago dana islatuta. Eta bai, eta nik uste nire kide batzuei gertatu zaien gauza da, igual neska aktore bati pesoiei ez zuen nahi erakutsi, eta iaren bitartez marrastu egin dute. Bueno, claro, ia, adimen artifiziala ez dugu aipatu, baina honek ere ez...
Karo. Eta kasu horretan, bueno, egia da hori kendu egin daitekela, baina... Bai, nik ez dakit zer gertatu zen, baina ez dakit, karo, oso txarto sentitu zen, karo, azkenean, bera sinatu zuen bere kontratuan, guk ez ditugu normalean kontratuak erabiltzen. Hau estatu batuetan deitzen da Nudity Riders, eta hor bertan... Nudity Rider, eta bertan zu kontratuan adostu alduzu zer ikusiko den ala ez, eta karo, esaten baduzu, adibidez, estena X-ean ikusten da hau eta hau, baina bular titiak ez edo ipurdia albotik bai, baina atzetik ez. Orduan hori zehaztu dezakezu. Eta gero bai erantzunkizun bat. Hemen berez kontratupean ez dago ezer. Normalean ez. Ez da sinatzen kontratu bat. Normalean ez. Bai, baina ez du esaten ezer. Orduan, bueno, hori... Ez da zehazten aipatu dituzuna. Ez da zehazten, ez. Orduan zehaztu daiteke. Ja, hor, estatu batuta aipatu dituzula hor Ita O'Brien, intimitate zaintaileetan, aintzindare izan dako aipatzen zuen, ez? Oraindik ere, bertan trabak jartzen dituztela askotan zentzu horretan, ez? Amaitzen juteko aipatu dugu hor, Maspalomas noski, baina gaua, los domingos, oso desberdinak beraien artean, eta egia da Maspalomasen eta gauan oso evidentea dala sexu edo intimidade koordinatzaile baten lana non hasten da, non bukatzen da, non dagon. Baina, claro, los domingos bezalako pelikula batean, ikusle bezala igual zailagoa egiten da pentsatzea, eta non dago zuen lana, ozertan ez? Baina, honek pixkat adierazten duzte garrantzitsua den, berdin diola ze izaera edo ze motatako pelikula bat izan, ez? Bai, batzuetan... Los domingosen aktoreak oso gazteak dira, ez? Orduan ere kudaketa hori egitea, hor dago musu ezena bat, eta bada oso ezberdina, osea, zelako rodaje proiektua den gure lana guk oso malguak gara, orduan ez gara zertan behar rodaje guztietan egon behar, baina bai prestakuntza lan horietan da, osea, azkenean gure lana da hitz egitea eta ikustea, zalantzak mentala ere askoa, esan duzute psikologoak etzeratera, baina... Ez gara. Osea, benetan ez gara, oso teknikoa da, eta askotan, osea, ez dago hainbeste denbora filmak eta gauza, osea, hor, ikusteko, eta zelan sentitzen zara, ez? Da, bueno, ikusten dut begiekin, eta ja ikusten dut gutxi gora bera, ez? Baina, bada, eta nietzako garrantzitsuena da, edo gustatzen zaidan atal bat da, zer kontatzen ari garen, ez? Bideoklip momentuak ezatea, ez? Eta da aukera oso polita, ez? Osea, pertsonaien geruza berriak ikusteko, eta erreferenteak sortzeko, eta guk ikusle bezala sentitzeko islatuta, ez? Eski sexualitatea da oso komplexua. Guk ez dugu beste pertsonen intimitatea ikusten, ez? Zure kuadriako intimitatea ez duzu ikusten, ez? Orduan, hori ikustea eta aztertzea eta tabuak eta lotzak horrateratzea, ostera, eski aukera oso polita da beste gauza berriak kontatzeko, beste era batzuetan kontatzeko. Zinemak zentzu horretan kaltea ere eragin du, ez? Izan sexu, haurdunaldi erditze, idealizazio irreal horretan, ez? Kaltea handia egin du. Bai. Ez nuke nahi, aprobetxatuz zuetorri zela, ez aipatu gabe utzi, ez dakit zerbait dagon, esan ez deguna, garrantzitsu ere utzi zaizuna aipatzea zuen lanetik, zer iruditzen zait badala lan bat, egon gintzezkela hemen bi ordua aipatzen, eta horregatik enitzaik gustatuko, ezer ustea aipatu gabe. Ez dakit zerbait dagon garrantzitsua iruditzen zaizula azpimarratzea lerroburu bat esatea. Bai, nik uste dut gure lana oso ikustezina dela, eta beste departamentu bat bezala jokatzeko nik uste dut gustatuko litzateke iragana izatea, eta gero ere nik uste dut badago asunto bat oso interesgarria, divulgazio lana, eta nik ere askotan egiten ditut masterclass aktorentzako, aktore gaztentzako, antzerkientzako, eurek ere jakiteko zelan jokatu beste aktorekin, ere zuzendarientzako, eurek ere galdetzeko zergatik pentsatzen dute hau hola izan behar dela. Zergatik jartzen duzu kamera hemen, eta ez hor, zergatik jarri nahi duzu beti escena sexuat non dago pertsona bat dela sujetua eta objetua, eta beti manipulatzen du batak eta bestea bakarrik eragina, eta ez zaio aldatzen esperientzia hori, ez? Orduan nik dut mailan jartzea asunto guztiak, ez? Galdetzeko eta pixkate kontra esanak ere agerian usteko. Bai. Eske apasionantea iruditzen zait gaia, pentsatu nahi dut gehiagotan hitz egingo dela hontaz, eta hemendikan urte batzuetara izango dela ja departamentu bat, artea, argazkia, soinua,
bezala igual, eta ez dugula nabarmendu beharrik izango. Kriston plazerra izan da, eskerrik asko, etortzagatik, eskerrik asko egiten dezuten lanagatik, zure kasuan, Intimakten ere, ze esan zu egun proiektutik gora, gaina bain, plataforma digitalak ez ditugu aipatu, baina plataforma digitalen garaiotan ere ezinbestekoa izango da, suposatzen dut zuen lana, mil esker, gure gonbidapena onartzeagatik, eta pantailaren edo uinen aldean zaudeten guztioi ere, eskerrik asko klaketa entzun edo ikusteagatik. Urren arte. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Mara Narro eta Lander Rallon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Bera Etxe. Diseinua Mara Narro. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimeneko izpena.